Lau haizetara oihukatzea, zaren bezalakoa izan eta agertzea da. Ausart eta berezi izatea. Eta zaren guzti hori munduan partekatzea. Oihukatu, zabaldu, plazaratu. Lau haizetara, orain sarean ere. .eus, zure espresio digitala. Gietorri kaixomundua.eus lehiaketako sari banaketara. Iritsi da egun handia eta gaur ezagutuko ditugu 2023ko kaixomundua.eus webguneko irabazleak. Asko izan zarete kaixo munduan parte hartu duzuen lagunek. Guztira izan zarete 1218 gazte, 402 lantalde osatu duzue eta inoiz baino webgune gehiago aurkeztu duzue gainera lehiaketara. Guztira 215. Webgune asko egin dituzue, sortu duzue, ikasi duzue, teknologiaren ezagutza eta gaitasun digitala unitz ere lortu duzue, eta bideo honetan egin duzuen lan horrek ere saria jasoko du, eta horien artean jasoko duzue bertzeren artean horrelako kotxo edo begilagunak eskuartean ditudan hauek. Eta, ahantzi gabe, eskerrak eman nahi dizkiogu proiektuan bide lagun izan ditugun erakundei, bai? Izan dire Euskaltel Fundazioa, Dina Hostin, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikako Sailburu Ordetza eta Gipuzkoako Foru Aldundia. Eskerrak ere, gen guneari zuzeneko emanaldia bertatik egiten ari bai gara orain. Ezertan hasi aintzin, luzatu nahi diotitza .euseko zuzendari Josu Gualiñori dakizuen bezala .eus fundazioa bai da Kaixo Mundua lehiaketa honen sortzailea. Lehiaketaren 4. edizioa da honako hau eta Kaixo Mundua ekimenak Eusko Jaurlaritzako eta Hezkuntza Sailak eta Innovaskek elkarlanean antolatzen duten STEM ekimena zigilua gainera lortu berri du. Zigilluaren testu inguruan sariak ere banatzen dira eta Kaixo Mundua proiektua finalista hautatuetako bat da STEM Euskadi sarietarako. Tira, Josu! Egunon! Berdin, 1000 ikasetik gora, 215 webgune, STEM zigillua, STEM Euskadi sarietan finalista, edizio borobila urtengoa, Bai, dena zoragarri. Urtero esaten da dena zoragarri, ikasle pila bat egartzen dute parte, urten 1000-tik gora, iaz ere ia inbeste izan zian, urtez urte azten di joan sarioketa bada, edo proiektu bada, ez gero eta eskola gehiago, gero eta ikasle gehiago, eta azkenean gure helburua horixe da, ez alik eta ikasle gehien gana iritsi, eta beraien kompetentzia digital horietan garatzen laguntza, ez? Aurten gainera, hasi da, zuk esan dezu, eremu guztitan, edukiz ere hasi da, zibersegurtasunari lotutako edukia gaitu diogu proiektuari, eta gainera, STEM Euskadi sariketa horretan, zigilua lortu dugu, orain gu ere, gaur sariak banatuko ditugu, baina gu ere, gure sariaren zai gaude, finalista gara, maiatzan 17an jakingo dugu, ia horre gure proiektua saritua den, eta horrek lagunduko du, datorren edizioan, oraindik ere gehiago azten, eta gu ere gure aldetik ari gara berrikuntzak prestatzen urrengo ediziora begira, irailetik aurrea, are hobea izateko Kaixo Mundua, beraz, dena bikain. Ze ongi, Josu, pues esker mila honitz. Zuri, mila esker. Jarrai ez dagoen denon artean STEM gaitasunak sustatzen, ez da? Hori da, mila esker. Dena prest dugu gaurko emanaldiari ekiteko. kaixomundua.eus lehiaketarako antolatzaileak ezagutu ditugu, eta momentu honetan gainera lehiakideak zaretenak hortxe zaudete, bertzaldean, pentsatzen dut kirioak dantzan, eta zer falta zaigu? Pues edozein lehiaketetan zer egin garrantzitsua eta askotan oso pisutsua dutenak ezagutzea. Eta behintzat bederen hoietako ordezkari bat ezagutuko dugu, bera da Olatz Perez de Binaspre, kaixomundua.euseko epaimaikidea da, baina Gladi sarien 2. edizioaren irabazlea ere bai. Gladi sariak ingurune digitalean diharduten neska gazteak saritzen ditu, eta dagoeneko 3. edizioa abiatu da ere, eta nik uste dut Olatz ezagutzeko momentua heldu zaigula.
informatikaria naiz, eta erabakia ikasketen inguruan oso gaztetan hartu nuen 14 urte bat nitula, erabaki nuen informatika ikasten nuen. Ez neukan ideiarik zertzen, niri ordenagailu gustatzen zitzaizkian, ez gehiegi, ez pentsa horregoten nintzen jolasten, ez kalea gehiago gustatzen zitzaidan, baina bueno, lan mundurako ikusten nuen, ni ordenagailukin non. Eta laxe, buru gogorkeriaz informatika ikasketak abiatu nituen unibertsitatean, lehenengo urte bat Gasteizen, baina ikasketak gaztelania ziren eta nintzen oso ondo moldatzen, eta erakin, etxetik juteko ere aukera bat zan Gasteiztarra nahi zenez, Donostira jun, gurasoekin itzin, venga, segi. Eta hemen jai ikasketak euskeraz, eta hasieran egin nuen ingenieritza teknikoa, eta gradu amaierako lana egiteko isa taldearekin hasi nintzen lanean, hizkuntzaren prozesamenduko gauzak egiten, eta asko gustatu zitzaidan. Eta orduan erabaki nuen, goi mailako ingenieritza ere egitea, isa taldearekin jarraitu nuen lankidetzan, Erasmusen jo nintzen urte betez Eskoziara, oso urte ona, eta gero masterra, hizkuntzaren azterketa eta prozesamentukoa egin nuen, eta horre aukera auki nuen doktoretza egiteko ebeka bati esker, eta holaxe lortu nuen doktoretza bukatzea. Nire lanbidea informatika izan da ere, irakasle bezala egiten dut lan informatika fakultatean, hemen Donostian, EHUn. Eta, irakasle izateaz gain, ikertu ere egiten dugu fakultatean. Irakasle hori ere eskatzen zaigu, eta hori da ere asko gustatzen zean, ez dela ogibide finko bat, gauza asko elkartzen direlako, klasak eman bardia, ikertu ere ikertzezu, gainera, nahi ezun gai ezberdinetan ere, ematekizu aukera. Azkeneko urteetan, itzulpen automatikoko gauzetan nabil, medikuntzako gauzetan ere bai, eta genero alborapena aztertzen ere hasi gara azken urteetan. Orduan, ematekizu ikerketak ere, alor ezberdinetatik pixkate hartzeko, hori politia da. Egia da, informatikan mundua oso maskulinizatua dagoela gaur egun. Gure klaseak behiratu baino ez dago, ikasle gehienak mutilak dira, gizonak dira. Baina ni informatikari bezala eta irakasle bezala ez, oin irakasten nahi materian igual sakonago sartuta, gauza batzuta eta esatezu. Ez dago arrazoi objektiborik hori horrela izateko. Informatikan ikaste ditugun gauzak edo hola gero lanbide bezala programatu behar baldin badegu ere, hor, lantzen diren gaitasunak ez dira bate maskulinizatuak izan daitezken horiek, ez? Guri arazo bat emate digute askotan, eta emar duguna arazo hori soluzio informatiko bat, baina soluzio bat eman, ez da? Hori nola ebatziko genuk eta lehenengo emar duguna eta hori txikitu eta hori pentsau eta oso pazientzia behar da, asko hausnartu, eta gero gainera, dazkeun arazo horiek, kasu ezberdinetako daude, ingenieritza munduko arazo pilo bat, baina arazo sozialak ere bai. Gu ikerketan ari gehan azkeneko proiektutako oso polit batzu ja, zeinu hizkuntzen itzulpen automatikoa nahi geha, inpakto sozial handia eduki dezaketen gauzak dira, eta ikerketa munduan bakarrik, egunerokoan garatzen diren aplikazioak, web aplikazioak, danetarik horrek kriston eragina dauka gizartean, edo zein motatakoa dela. Eta orduan behar deguna, horren besteko eragina eukita gizartean gero, behar deguna da, bai neskak eta bai mutilak danak hurbiltzea informatikan mundura. Hurrengo belaunaldiko neska gaztei esango nieke beldurrik ez eukitzeko, probatzeko aukera bat emateko informatikari ere bai. Ez pentsatzeko mundu maskulinizatua dela, egia da klasean momentu honetan neska gutxiago daudela mutilak, baina horrek ez du ezer esan nahi. Nik ikasi nunean bi neska egunden, bi hiru geunden klasean, eta oso ondo pasa nuen klasean ere bai, eta lagun oso onak ditute karreratik, eta hemen gelditu naiz, zerbaiten erakusle da hori, eta hoxe, beldurrik ez eukitzeko, probatzeko, saiatzeko eta ez bazai gustatzen beti dagoela aldatzeko aukera ere. Lora ditu zidanean, dardarka jarri nintzen, enun inondik inoa, espero, jokoz kanpo, utzi nau pixka bat, emozio handiarekin, batez ere aukera matulako ikustarazteko, profil hau ez dela hain bakana, bagaude dexente. Eta netzako saririk handiena izan zen lehenengo edizio horretan ustez lauzpabost aurkeztuko ginela eta 20 piku eskaera gontzianean
Orduan, bueno, hori izan zen saririk ederrena. Aurten ez aurkeztekotan egon nintzen, zen, bueno, badaude hautagai pilo bat, eta hori da benetan inporta duena. Eskerrik asko. Ze polita. Bueno, eskerrak eman nahiko nizkioke bereziki Ola Txarbelaitzi, berak insistitu zian pilo bat aurkezteko, eta Xabier Arregiri bere gomendio gutunagatik, eta bueno, nire lankide izan diren guztiei giro apartori gabe ez balitzen nintzakelako hemen egongo. Lehiaketara, zu, bertan epaimaikidea zara eta ibili zara gazteen gaitasun digitalak baloratzen, neurtzen, baina horretaz gain zu gauza haunitz egin duzu, bideoan kontatu diguzu pixka bat, baina ni galdetu nahi dizut, ea nola ikusten duzun momentu honetan emakumearen egoera mundu digitalean? Berriz, orai, probatu. Bai, orain bai. Bai, barkatu. Bai, bideoan esaten duen bezala, mundu oso maskulinizatua da gaur egun, ez? Baina, mundu mailako arazo bada, eta mundu mailan erantzun bat eman nahi zaio, ez? Azken finean, Karen Spark-Jones ikerlariak esaten zuen bezala, informatika garrantzitsu egia da gizonen esku bakarrik usteko. Eta realidade bada, ez? Bideoan aipatzen dituen hor hainbat aplikazio eta beharrezkoa da gizartearen guztiok parte hartzea, ez? Informatikan hartzen dien erabakitan. Gaur egun guztiek ezagutuko duzu, ChatGPT eta ez dakitzer, adimen artifizialean aurrera pauso handiak ematen ari dira eta egon behar gara gauza horiek garatzen ari diren tokietan, ez da? Nik uste pixkanaka aldatzen ari dela, bai, eta estereotipo horiek apurtzeko esfortzuare egiten ari dela, ez gea, informatikariak ez gea, dano horre friki batzuk, iskutuan egoten gala ordenagailuarekin jolasten egun osoa, ez, olakok ere egongo dira, baina ez dute zertan informatikariak izan, ez? Orduan hori, nik bideoan esaten nuenago, gonbidatuko nituzke matematikak batez ere gustatzen zaizkien ikasle guztiak, ingenieritzen artean ere, informatika ere kontutan hartzeko. Eta, adimen artifizialeko graduak ere hortikan badaude orduan, beste aukera bada. Oso ongi. Latz, eta epaimaikide bezala orain galderatxo bat eginen dizut. Nolakoak izan dira aurtengo webguneak, aurkeztu diren, sariketara aurkeztu diren webguneak? Aitortu barret ez dela lan erreza izan. Epaimaikideok lan zaila eukidegu aukeratzea. Lan oso anitzak egon dira, danetarik jaso dugu, eta azkenan lortu genuen adostasun batetara iristea, eta danok adostasun handiarekin irabazleak aukeratu genituen, ez? Azpibarratuko nuke DBH-ko lanen kalitatea. Hain gazte izan da, zelan txukunak eta politak aurkeztu dituzten. Olatz, mile esker, eta bide honetan esten gaitasunak hobetzeaz gain, bokazio zientifiko-teknologikoak ere pixkat sustatzen ditugun, ez da? Galdetuko diegu gaurko finalistei. Mile esker! Ekin diezaiogun bada sariketari, hasiko gara DBH bat bi kategoriekin, eta euren proiektuak azaltzeko bideoak grabatu dituzte ikasleek, eta oraintxe ikusiko dugu lehenbizikoak kategoria honetan, lehenbiziko finalista, karkartzirkoa.eus da, DBH lehendabiziko mailakoak, Beasain ikastolatik datoz, taldearen izena da Karkartzirkoa, eta taldekideak dira June Gorostiza, Aroa Marina, Araitz Imaz, Ainiz Eberastegi eta Diana Ziorei. Irakasle eta bide lagun, Izaskun Salazar. Aintzina bideoa. Karkartzirko webguneko egileak. Webgune hau inde, zirkoa nahi daun
edozein pertsonak jakin ahal izateko nola egin behar duen eta ondo pasatzeko elkarrekin. Zinenean webgunea egiten polikasi nintzen, lehenengo aldia izan da urtengoa eta gero jautuko hartu genuen da ondo indegu webgunea. Eta lehenengo pausa izan zen, kaixo munduan parte hartzea eta gero baitea. Gero gure webgunea nola izango den adostu genuen, eta gero hasi ginen bideoekin eta editatzen. Gero bukaeran ziurtatu genuen gure webgunea ondo zegoela eta gauzak hobetzen saiatu ginen. Webgune hau egiten ikasi dena izan da, klaro, lehenengo eta danez, webgune osoa hasieratik egiten, gero kamera erabiltzen genuen grabazioetako hobeto erabiltzen zezendun erabiltzen denatikan, eta gero iteen webgunen barantzaren gauza guzti, adibidez bideok editatu, jarri logoa eta holako gauzak egiten. Guretzat lan hau data zaigu, baina okitugu erdialdeen arazo batzuk lagundu ditugula webgunea hobeto ateratzen. Eta azkenean guretzat lan hau da izan da. Espero gure webgunea gustatzen. Talde finalista ezagutuko dugu orain, kategoria berdinean, DBH bigarren mailatik, Eibarko institutotik datoz, Terminator taldea. Webgunearen izena da euskalherrikomatxismoa.eus eta taldekideak dira Izei Albies, Ander Peñafiel eta Miguel Díaz. Irakaslea eta bidelagun, Alex Roche. Aintzina bideoa. Egunon gu, Ander, Izei eta Miguel gara eta Eibar BH Institutoko bigarren mailako ikasleak gara. Orain zuen galdera erantzuko dizkigu. Zergatik egin duzu webgunea gai horren inguruan? Gai egokia iruditzen zitzaigun, honi buruz hitz egiteko. Jendea matxismoaren inguruan kontzientziatzeko. Nolakoa izan da prozesu? Hasiera kosta egin zitzaigun informazioa ona aurkitzea, baina aurrera emakumearen web orria aurkitu genuen. Zer ikasi duzu webgunea egiten? Lan honekin WordPress erabiltzen ikasi dugu, baitere matxismoak Euskal Herrian duen grabitateari buruz. Eta nolakoa izan da talde lana. Talde lana oso ondo funtzionatu du eta ez da inolako arazorik egon. Bigarren mailako kategoriako azken finalistak Beasaingo ikastolatik datoz eta umoreak.eus webgunea garatu dute. Beasain ikastolatik datoz, errandizuetan gisa, eta taldekideak dira Begoña Altuna, Amalein Maliki, Mares Minoui eta Araitz Berastegi. Irakaslea eta bidelagun, Izaskun Salazar. Kaixo, gu umoreak webgunean sortzaileak gara eta finalista ere bideoa egiten dugu. Gukin dugu webgune hau zeratik pentsau genuen eta ikusi genuen hainbeste gauza euskeraz ez zirelako. Prozesu bat jarraitu dut eta lasai izan da zer denbora asko ukideu eta plangintza bat jarraitu dut izan da lehenengo akta bati bete eta egunen ingo genuna pentsau. Gero proiektu edo materiala sortu, algen ondo eginagu, eta gero webgunea sortu eta kodatu dira sekzioa. Webgunea inez ikasi deu nola egiten ziren edukitun baliabidetan ez, Canva, Geniali, baina horietaz aparte da ikasi deu bideoak, argazkiak, marratxak digitalizatzen. WordPress-era ikasi deu edo betu deu gure iteko moduez, ia zein genuen webgune bat, eta ikasi du baita nola edukik modu ezberdinetan ego gure webgune. Originalak izaten saiatu geha, ez dite berabili beste marrazik edo argazki. Guk sortu jo eta orduan
horiek erabiliz ez dugu arduratu behar izan copyrightaren inguruan. Eta zibersegurtasunei bai jarri dio garreta. Taldilanen konkurrazioan agarrepena izan da, eta lan ondoa geratzeko atalez atal desberdinak sortu dugu eta webgunean forma eman dugu. Beno, hiru proiektuak aski interesgarriak izan dira eta pentsatzut ez dela erreza izango erabakia hartzea. Hortaz, ikus ezagun orain zein izan den webgune irabazlea. Zorionak saria Beasain ikastolako karkartzirkoa.eus webguneak jaso du. Zorionak June, Aroa, Araitz, Ainize eta Diana. Zorionak zuri ere Izaskun, ze irakasleak beti dira bide lagun. Eta zuek ezagutu nahi zaituztegu, eta zuek ere saritu, eta zuei saria emateko helduko da gainera berriz ere, Olatz. Aurrera. Aurrera talde. Ezagutu nahi zaituztegu eta. Bueno, lehenik eta behin, ongietorri eta zorionak egin duzuen superlanaren gatik, Nola sortu zen zirkua edo zirkuko gaia lantzeko ideia? Lehengo urten, irenda ikastolan proiektu batzuk, antzerki batzuk taula, eta gu ginen duen zirko bat, eta asko gustatu zitzaigun ideia eta asko gustatu zitzaigun hori guztia egitea horregatik jende irakusteko egiten da, sortu genuen webgunea. Bueno, oso ongi, eta gustora geratu zarete egindako lanarekin? Bai. Irakaslea ere gustora gelditu da? Noski, bai, zesango izut, hemen egotea eutxekin, garbi dau, baino, etorri ez bagina ere, bai, ikaragarrizko lan egin dute. Bueno, lehen da bizik zirkoa egin zuten, benetako zirkoa egin zuten iaz, eta aurten zirko hori webgune bihurtu dute, eta primeran egin dute. Zorionak, neskak, zerbait erran nahi duzue? Ea zerroten gehien kostatu zaizuena edo gutxien? Disfrutatu duzue bidean? Hori bai. Oso ongi, neska, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, orain aldatuko dugu kategoriaz, baina zuek espero dut orain geratuko zarete sariketa ikusten, ez da? Bai. Mil esker. Eskerrik asko. Beno, eta DBH lehenbiziko eta bigarren mailatik, DBH hirugarren eta laugarren maila eta kategoriara jauzi eginen dugu eta ezagutuko ditugu finalistak. Lehenbiziko finalista korrikaslagundu.eus webgunea da, DBH laugarren mailatik heldu dira, Elgoibarreko institutotik, eta taldea Korrikaz Lagundu du izena, eta taldekideak dira Ander Bizkar Guenaga, Aimar Aranbarri eta Jakes Goikoetxea, irakasle eta bide lagun Alazne Ugarteburu. Aintzina bideoa. Zergaitik egin duzue webgunea gai honen inguruan? Nola hilabeteratzen, entero ginean, Asier Mintegi Busturiarra, proiektu batekin zabiela lehen guztien eta aurten, eta proiektu hori izan, korriketia dirua lortzeko gehien behar zuten entzat, eta adibidez lehen guztien izan Ukrainiar familiei laguntzeko, eta aurten Alessandro Jonitari laguntzeko. Eta ideia politxero dutu zitzaigun, eta erabaki genuen proiektu honi bizibilitate handiago ematea. Nolakoa izan da prozesua? Hasieran ikasle genuen nola ez zegoen guztia, webgune bat nola sortzen, eta programa desberdinak ezagutu genitxon. Eta gero, gutxina detaileak zartzen jungia da nahi, eta
bukaera nahiko emaitza politxak dira. Eta ze ikasi duzue webgunea eginez? Badagoela jendia beste batzuei laguntzeko esfortzu handiak egite ditula, eta guke bai gure partetik webgune bat edo sortzen, eta mundu honetan bai informazio ikasi dugu. Nolakoa izan da talde lana? Nahiko ona, lehenko momentutik ondo dagoela lana banatzen eta dan antolatzen, eta egia esan nahiko ondo junta lehenko momentutik. DBH 3. eta 4. mailako kategoriako 2. finalista da, Pentsatzen.eus webgunea, Izaskun Salazar irakaslaren laguntzarekin garatua, eta Ane Malkorrak, Ibai Kiratiotegik eta Bihotzreik egin dute proiektua. Aintzina ere, aintzina ez, espetuko dugu lehenago aurkeztu behar dudalako. DBH 3. mailatik datoz, Beasain ikastolatik ere, taldea da Pentsatzen eta hori errandudan bezala irakaslea Izaskun Salazar. Aintzina bideoa. Gaia aukera deu, gure ulermen gaitasunen oaino itxaiteken jakiteko, gure pentsamenduk elkarbanatzeko eta gure arten laguntzeko eta hausnartzeko pentsamendu egin ingurun, eta beste entzat baita lagungarri izango zelako gure arazteko elkarbanatzea. Gure egunen prozesua izan da, lehenengo helburu eta gai bat aukera genuen, nahiko azkar aukera genuna. Gero, hasi ginen webgunen altara beste izango ziren prestatzen. Gero, banerra ditau genuen, logoa eta sarrera originala. Irikiza egun sarrera original bat itea oso galantzatzen zara, webgune sartzen dien pertsonak erakartzeko eta podcastak entzuten ditzeko. Gero, webgunen ez durdura egiten hasi ginen, hau da, banerrak sortutako baian bertan txertatzen hasi ginen. Eta gero webgunea elikatzen hasteko genuen zerrenda handi bat sortu, eta hartzen genuen bertak gai bat, zer landu nahi genuen, eta azte ginen bakoitzakin testuarekin. Eta ja testu egin da zionen, justu ginen edizio gela, eta bertan azte ginen grabatzen gai horri buruz, eta testukin pixka lagun egin ginen, eta azte ginen danan ideiak zabaltzen. Eta gero, genuen editau, podcastoi, eta gero igo. Eta igotzen segitzeko asmoak. Gure podcastetan landuteko gai buruz dauzko sartu dugu, eta gainera editatzeko tresna asko ezagutu ditugu. Talde lan modua eta denbora banaketa ere asko garatu ditugu. Webgunea ginez informatika asko ikasi dugu, kukiak jarriz, zibersegurtasuna. Lana egiteko erabili dugun horre izan da rolena. Daukitugu lau rol, editorea, antolatzailea, hausnartzailea eta editazioa. Eta uste dugu gure talde lana positiboa izan dela, elkarren arten lagundu gelako eta hola lana aurrea erresago atera dugulako. Eta ezagutu ondoren, 3. finalistak ezagutuko ditugu, Hondarribitik datoz, Talaia ikastetxetik, eta Hondarribin kirola sustatzea da haien helburua, eta webgunea da hondarribikirola.eus. Talaia da ikastetxea eta Ander Iruetaguena da haien irakaslea, taldekideak berriz dira Jon Lera, Julen Rangel eta Anaitz Pardabila. Aintzina bideoa. Kaixo gu Julen eta Anaitz gara, eta gure Hondarribi Kirola webgunean kirolari buruz hitz egin dizuegu. Gai hau aukeratu dugu kirola gustuko dugulako. Eta prozesua luzea izan da, baina asko disfrutatu dugu ikateko klasetan proiektu eginez. Gure webgunean kirolak egiteko instalakuntza, txapelketak, planak eta ofertak eta berriak daude. Niruentzat webgunea lehen aldiz egin dugu eta aldatera da. Gure arteko komunikazioa oso ondo egon da eta lan ordutan denok jarri dugu gure partea proiektu horrela ateratzeko. Eskerrik asko eta zatozte Hondarribira kirola egitera. Bueno, eta finalista guztiak ezagututa, zaila da inbeste webgunen artean, baina pozik egoteko modukoa da, ez? Hiru hauen artean izango dugu erronka.
Haze sorpresa, bi talde ditugu irabazle. Pensatzen eta korrikaz lagundu taldeak dira, eta izan ere lehia estua izan da, DBH 3 kategorian, eta irabazle bakarra beharrean, bi heldu dira, hortaz zorionak biei. Neraben kezkak azaldu eta elkar banatzeko podcasteko osatzen dute .eus, webgunea, aintzina pensatzen taldea. Eta bueno, zuekin batera ere beste taldea sartuko da, ea denak sartzen garen. Jarri zaitezte hor pixko gibelean, gero zuekin solastatuko naiz. Bueno, zorionak izaskun berriz ere, lehenik eta behin, ez? Bueno, sortu zuen podcastak integratzen dituen proiektu bat, nolakoa izan da sorkuntza prozesu hori? Lehenengo gaie pentsatzeko garaien pixkat kostatzen zaigun, baina gero erabaki genuen gure arazoa zitzaitea eta laguntza elkarri, eta jende gehiago aukera matea baita baien arazteok irten bidea aukeratzeko eukitzeko, eta gero ja gauza izan zen webgunea sortzen hastea. Uste duzu webgune hau baliagarria izan dela zuentzat eta beste norbaitentzat? Bai. Bai, zer aurkitu dezakegu hor? Zein da zuentzat gehien gustatu zaizuena webgunea sortzen egin duzuen bideo horretan? Podcastak. Ongi. Idazkuntza zuri? Zer da gehien gustatu zaizuna? Bueno, atzitik da lanketa guzti ez, podcastak grabatzen oso ondo pasatzen dute mikrofonoekin eta bar, baina grabatzeako aurretik informazioa bildu dute eta alako lanketa aten du, eta lanketa horren ondoren egiten dute eztabaida bat podcastetan. Eta nik uste horrek beak ere beraien gaietaz hitzeiteko espazio bat eman diela. Beste eskaintzen dien hori beraiek ere hartu dutela. Zorionok, orain Josu, etorri berriz gurera, Josuk emanen dizue zuen saria, beraz, zorionak. Eskerrik asko. Bale, orain utziko diegu tokitxo pixko bat, korrikaz lagundu taldeari. Bai. Nola izan da zuen prozesua, ezak inenik eta ben, kirolariak zarete, kirolzaleak zarete? Bai, eta prozesua, hasieran ikusi genuen zabala mutil busturiar bat hasiak mintegi zeneko eta bere proiektu batzuk egiten zitxula korrika iteula eta lortzen diru guzti hori gehien behar duten entzat donatzeula eta tipo horri bizibilitatea ematea erabaki genuen eta gutxi gara dela junda hasieran gaiak indariana, gero WordPress eta guzti honetan irakaslean laguntzak indari. Eta, hori, basikamente hori izan da. Lan handia, ez? Zema denbora hartu duzue lan hau egiten? Bueno, azkenian, Joan zen urtean esan egon moduan, proiektu honen proiektu hau ondo urteteko garrantzitsua da gure programazioan denbora desente matia hilabete bat nahiko izaten da, lan txukunak irteteko, ze azkenean beste lagan aprixak aina gero, ez die maitza honak ikusten, da holan lasai gai aldantzen dabe, informazioa hautatu, edukiak sortu, igual hortan gastatzen dugu ordu gehienak. Eta, azkenean emaitza politiak irtetzen dira. Gustera gelditu zarete, egindako lanarekin? Bai, baina... Potente entzuten da, ezta? Bai, baina hasiera kondikan urren burtietan eta beste proiektu batzuk itia daka pentsauta eta guztua geldu gara, baina dakagoa proiektu honekin jarraitzeko eta hasierri laguntzeko. Bikain, zorionak, zuei ere, berriz ere Josuk emanen zuen saritxoa. Zorionak bi taldei. Aio!
Bueno, eta ari gara aintzina, eta orain azken kategoriara heldu gara, batxiergoko kategoriara, eta lehenbiziko talde finalista ezagutuko dugu, Bihurdana ikastetxetik datoz, taldea da Jim Horse, eta taldekideak dira Eider Martinez, Egoitz Astondoa eta Alain Garzia, irakasle eta bidelagun Aitor Martinez. Lehenik eta behin, klasean teoria ematen hasi ginen, webgune bat nola sortzen den baseak ikasi genuen, eta gero ja praktikara pasa ginen, hiren artean gaia adostu genuen, eta gero ja webgunea sortzen hasi ginen. Gure webgunea gimnasioari lotuta dago, izan ere gure etorkizunean gimnasioari edo ariketa fizikoari lotuta dagoen edo zer ikasi nahi dugulako, eta webgunea sortzeko gure esperientzia eta interneteko informazioa erabili dugu, eta horren adibide bat gure webgunearen bideoak edo irudiak dira. Eginez? Proiektu honekin asko ikasi dugu, webgune bat zeratik hasita, argazkiak, bideoak eta proiektua nola argitaratzea ikasi dugu. Giroa oso hori izan da, talde lana oso erreza izan da, hiruak lagunak garelako, eta azkenean harreman mona izatea lana errezago. Eta bigarren finalista kategorienetan Aimar Uizi da, Iruñako Eunate ikastetxetik dator, eta mendiklopedia.eus da bere proiektuaren izena, eta taldearen izena jarri du Emi Frutaden da, eta irakaslea ordea Aiztea Aedo. Kaixo guztioi, hemen gaude Aimar Uizirekin, mendiklopediaren sortzailea dela, hau da, webgune horri baten sortzailea. Eta hainbat galdera proposatuko dizuegu, jakiteko nola izan den prozesua eta zergatik sortu zuen webgune hau. Webgune hau datoz egun batean interneten egoela eta mendi bat igonen nuela informazioa bilatzen ari nintzen eta horretu nintzen dena gaztelera zegoela ezer euskeraz eta horrean pentsatu nuen euskarazko mendien inguruko web horri bat oso interesgarria izango zen. Eta sortze prozesu hau nola izan da? Prozesua nahiko neketxoa izan da, ez nekilako web horri bat nola sortu eta ikaskideen laguntzarekin eta interneten gure kabuz bilatzen ikasi nuen. Ze pluginak, bideopilulak eta hori bideopilulei esker. Orain hemen web horrian gaudela, errazako erakutsi dezake izan ditudan arazoak. Lehenengo arazoa mapa sartzea izan da. Ez nuen aurkitu pluginik mapa sartzeko, baina azkenean asko biatu ondoren plugin hau aurkitu nuen. Hemen erraz sarditzake mendien kokalekua eta haien deskripzioa eta altura jarditzaket. Beste arazo bat, argazkekin arazoak izan nituen, adibidez hemen, argazkiak desagertu zaizkit edo baita kalitate basukoak agertzen dira. Eta azkeneko arazoa, bi testuen arteko utxune txuri hau kentzea ez nuen lortu. Eta zer ikasi duzu prozesu honekin? Prozesu honetan gauza asko ikasi ditut, bai mendien inguruan eta bai web horriaren inguruan. Mendien inguruan oinarrizko informazioa ikasi dut, hainbat ibilbide eta bar, eta berriz web horriaren inguruan ikasi dut web horri bat nola sortu noski, nire kabuz eta lankideen laguntzarekin informazio berri eta interneten gauzak bilatu eta bar. Eta zein da helburu nagusia web horriarena? Web horriaren helburu nagusia euskaldun guztiontzat euskarazko mendien inguruko oinarrizko informazioa egotea da. Zer denok nahiko genuke euskarazko orrialde bat, mendien inguruko informazioa jakiteko. Eta entzun dut eta ikusi dut Nafarroako mendiak dituzula, baina baita ere daukazu Euskal Herrikoak? Bai, enetarik dago, gehienak Nafarroakoak dira. Nafarroa hiru zatitan banatu nuen, errazago aurkitzeko.
Eta gero, Nafarroaz gain Pirinioetako eta hainbat mendi jarri ditut, da nire ustez Nafarroa mendi polipolitak ditugu eta ez dugu behar Pirinioetara joan, ulergarria da. Eta zure ustez, zein izango zen mendirik politena hemen Nafarroa? Nafarroa, uste dut politena berien dela, paisai ikaragarriak ditu, igoera oso polita da, eta uste dut berien dela. Eta Euskal Herria mailan? Euskal Herria mailan, berien uste dut dela, bai. Ez Euskal Herria berien, bai. Mila esker guzti entzuteagatik, ondo? Agur. Eta azkenik ezagutuko dugu batxilergoko 3. finalistak. Urretxu Zumarragako ikastolako ikasleak dira, Telmo Arribas, Unai Marina eta Josu Okariz, batxilergoko lehendabiziko mailatik datoz, eta taldearen izena da ezientzia, bai? Eta haien webgunea ezientzia.eus, irakasle eta bidelagun Aizpea Garmendia. Kaixo, gu Telmo, Josu eta Unai gara, Urretxu Zumarraga ikastolako ikasleak. Gure webgune ikusi nahi? Zientzia historian zehar izan ditugun emakume zientzialarei buruzko webgune bat da, eta IKT arloan egin bar genuen lan bat zenez, IKT-ri buruzko zerbait izan behar zen, eta gai honi buruzko webgune gutxi zeudela iruditu zitzaigun, eta honi buruz egitea aukeratu genuen. Prozesuaren hasiera zaila izan zen. Edukioak garatu eta hauek nola egituratu ondo pentsatu behar izan genuen. WordPresseko gaia ondo aukeratzeak garrantzi handia izan zuen horretan. Webgune hau egiteko prozesuan asko ikasi dugu emakume zientzialariei buruz. Gainera, webgune bat nola egin ikasteko ere balio izan digu. Proiektuan zehar egin beharreko lanen banaketa orekatua izan da eta taldean ondo funtzionatu dugu. Gu gustura gaude emaitzarekin, eta zuri zer iruditu zaizu? Eta batxilergoko 3 finalistak ezagututa, irabazlean orden jakiteko gogoz eta irrikaz gaude. Zorionak, ezientzia.eus webgunea irabazle. Saria jasoko duzue Sabino San Vicente Euskaltel Fundazioko zuzendariaren esku. Heldu dadila ere bai, eta zorionak Telmo, Unai eta Josu, eta irakasla ere, noski, sartu guztiak. Haupa, zer moduz? Ondo. Ongi, WordPressen ezaugarriak oso ongi baliatu dira, eta motanotako webgunea behar duen eta informazio guztia oso ongi egin duzu, epaimaiako oso ongi baloratu du egindako lana, orain nola zuen prozesua? Hau hasi ginen ikateko klaseen webgune hau prestatzen, iruditu zitzaigun gai ona zala honi buruz asko gaindik ez dagoelako, eta horretik hasi ginen hola egiten, eta ikaten irakasleen laguntzarekin tabala, azkenen lortu genuen nolako web baitea. Zenbat denbora hartu duzuela hau egiten? Esango non aste batzuk baina denbora nahiko dedikatzen, nahiko politatea da. Zuen ustez webgune honek duen punturik fuerteena edo gauzarik potentena zein da? Nik uste dut webgunea oso argi geratzen dela edozein zientzialari motatako idez bere garaia, bere herrialdea, bere zer ikertzen duen, zer gai, hori oso azkarrago bilatzeko dena, eta gaina artikuluak idatzita ditugu, dena nahiko argi geratzea.
irakasleak zertan lagundu dizue gehien bat? Zuek esan Bueno, batez ere WordPress erabiltzeko hasieran lagundu zigun, esplikatzen pluginak baita nola labeli, baina, bueno, gehienagokin nago, baina berak ere, hori, hasierako laguntza hori eskaini zigun. Zer izan da politena? Egia esan laguntza gehiegi ez dute behar izan, orduan, politia beraien kaxa olako lan bat ateratzea eta olako lan txukun bat ateratzea. Egia esan, zoriontzeko. Ederki, mila esker, Sabinoren esku jasoko duzue saria? Oso ongi, bueno, ezagutu ditugu 2000... Bai, listo, baino, gelditu hemen nahi gauzue, argazki bat aterako dugu guztio batera. Ezagutu ditugu 2023ko kaixomundua.eus lehiaketarako irabazleak, zorionak berriz ere guztiei. Hauxe izan da kaixomundua.euseko sari banaketa, eta berriz ere zorionak merezi duzu eta ekimen honetan parte hartu duzuen guztioi, eta bideo honetan ikasitakoa izango da azkenean garrantzitsuena, eta zuek lortutako gaitasun digitalak ikusten jarraitzea gustatuko litzaiguke guztioi. Hortaz, heldu denok, aterako dugu taldeko argazkitxo bat, eta denek eginen dugu agur elkarrekin. Sartu beldurri gabe. Sartzen gara denak? Heldu pixkotaratago. Bueno, guztio batera, gure irribarrerik goxoenarekin, erranen dizuegu aio, datorren urtera arte, segi bizkor eta ez ditugu azten ere babesleak, aiei eskerrak eman nahi bizkiegu, hortaz, izan ongi eta datorren urtera arte. Laua izetara oiukatzea. Ni esker. Eta agertzea da. Ausart eta berezi izatea. Eta zaren guzti hori munduan partekatzea. Oiukatu, zabaldu, plazaratu. Laua izetara, orain sarean ere. .eus, zure espresio digitala.